lasai biarretze ateilko. Irugabe bionekin zielito lindo gaude harrituta. Baino leno, cielito lindo, jubilatu. José Lu baino leno. Kontzertuta gabirin cielito lindo badator talko. Garai baten hori izan cielito lindo ipurrirako. Aurruk irabazten aleuki retzea. Terilko. Muchas gracias, chamaquitos, por nuestra llegada. Gracias de verdad. Hemen dugu, animalin zitada hau. Pulpus banagus! Hemen dugu, pulpus banagus! Hemengo jendarten desinkrazie. Antropologikoki aztertzen hasiko banintz. Eufemismo eklektiko zoragarri zikoitz zital bat izango litzake. Aina! Areta bat, betu! Euskaratu hiru. Kuatro, BC, HC. Izaki, animalin izaki. Inofensiua eta, baina, babusuz, amairutik abera, Neskai baliatzen ibiltzen da limako zikina du. Vale, utzin eskero. Hau etan, atetzen balkoia. Oso peligroso da nire. Eta zer egin behar dira. Izaki animalini. Oso peligroso da. Ez te las patak behar da. Hau deu! Oiertzuz Paus! Oiertzuz Paus, bai. Beti bularra ateraz ibiltzen da, gorra guztietan, jendeari ze esanez. Oixe. Bestek, usa altzue, bestek. Ez da, bestek. Honek ez da biate berrik, ez da bakarrik atatzea. Aliz! ¡Alex! ¡Pite la puta! ¡Esto no puede ser! ¡Pite! Hemen dugu, etxekoz mendipausus. Hau da Gabiriko jauna. Eskerrik asko. Antonio, zera? Zuri hartu zuik tankerea. Bai, izan lehizuen tankerea bino. Ze, zuekin da bino. Nola? Ze, nola? Urkizteko Nikolasek, etortzuko da, no? Baina, San Pedro jungatzen dik, esen partitzen. Eta Nikolas, ondo ibiliko zera. Oixe, Nikolas, beti ondo. Zuetan zira.
Javier recargate izate dituzun ditu. Hauze aldaudena. Fuere alauta. Ni uste ba, honen alaba hau. Horrela hau bera, oin dizun naben de bastante bana. Are zuzendu gehiagoa bazkarrak. Hamu begire, ioa txikio ere. Nik ez dira da edo engan. Haie gehiago diru gaztau bai gozioarek. Egin zadeko Ramon egitezun lana egiteko, beste altziargo senyorito horrek posperoan eberrezki. Zer dira goetu gu. Apaizetzen, pekatun bizi dira goen bi. Guzoa jarrikoan Don Jose Maria eta Fernanda. Atera ziren, ez ezkondu ez batai hau, apaizetzen bizitzen. Don Jose Maria ere. Lau borrokalari, kupila gabeko lau borrokalari erio zeraino borroka. Eta hor gazperekin hasiko gara. Erdi mexikarra, erdi azpeitiarra, bere azentua birrintzen basuroko arma da. Larrogeita 5 kilo eta 5 gramorekin. Gabon garaiak gehiago, euskitzako, ekain, desbrozadora, Artola. Telebistako izarra, bere 150 kilo gorrotagarriekin. Etxaiak 10 handian birrintzen ditu. Full Antonio Joban Ambuko lurperatzailea. Argaldu egin dela diote, baina ez dugu sinisten. Ez dakigu zenbat baina, iaz baino 40 kilo, eta 70 gramo gutxiagorekin. Zumarrarako alkatearen bizkartzaina, Jon Katarrozikoin Lula. Azkenik, Arantzazuko frailen artean gogortutakoa. Ezur eta azar, 23 kilorekin. 3 kilo ezur eta 20 kilo sudur eta belarri. Zandagoitiko Ander Latigo Atxuberri. Hauek ez dira
argia dugu, badirudi publikoa dagoela, epaileak irabazi du, Dario, Kongo, Kiratxa, Dario!